Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderakaiz diren pertsonek, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela. Kartelak herrian zehar, ta hidalgok galazo, punkiak bost frontoietan, poza ustez eraso, batzuek Nikaso eta guk nahiago Picasso, ez algenuke geroa, sortu behar akaso, zaharrari men
eginez, ta gazteen ganaso. Zaharrari men eginez, ta gazteen ganaso. Eguerdion egualdia naiz gaurkoan dan kalte, kausa batek batu gaitu eta ze borondate, historian erraztasun kontuetan. Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Kaialin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Neskato ere bat, Gernikan. Ondarruko aurrera kirol taldik dakarren himnoa hasten da berba hauekin. Ipar baltzetan aurrera, mendebaletan aurrera, txingor euritan aurrera, aurrera, beti aurrera. Uste dut gaurko egunez aproposa da gure ekimena aurrera erun behar esan dugu baldintza uste duzuen modu musikin, ez da? Bueno. Aurten irailean 40 urte bete dira Gernika, Eligarnika, ozeanoaren bestaldetik leku aldatu zuten. Horren arira, ekimen batzuk antolatu ditugu azken hilabete hauetan. Gaurkoarekin, errematea ez ezik beste mugarri bat jarri nahi diogu. Beraz, ez dugu aldarrikapenarekin etxiko. Lau hamarkada luzez, aldarrikapenaren aldeko hainbat argumentu josi behar izan dira, eta esparru ezberdinetatik bideratu dira, artistak, eragile sozialak, alderdi politikoak. Gernika kuadroa trantsizio deiturikoaren trantsakzioa deitzea hobe, ziurtagiri bihurtu zuten eta Madrilen kustodiotuta jarraitzen du. Baina zergatik Madrilen? Esan dago beste lekurik? Santiago Carrillo, Partido Komunistako buruzagi hoiak, zera esan zuen honen gainean. Nire ustez, dio Carrillok, abarkadunen polemika da Gernika eskuratu nahi izatea. Ura inspiratu zuen herria existitzen delako.
edo Malagara eraman nahi izatea Picasso han jaio zelako. Egia esan ez da erraza Gernikara aldarrikapena egunean jartzea. Kuadroak atzean duen historiak, munduan ematen diren sarraski bidegabeak salatzea, guztion kontzientziak burrunba izugarria egin beharko luke, baina ez dago gizartearen agendan. Ez da trending topic bihurtuko. Horrek zenbat galdera sortzen dizkigu. Gernikara aldarrikatzea abarkadunen polemika alda. Merezi ote du halako gauzak memoriara gogora ekartzea. Memoria partekatzeak zertan lagundu dezake gizarteari? Gertakariak hain azkar pasatzen diren garai honetan posible alda memoria. Helburue ez da bakarrik kuadro bat hona ekartie. Helburue askoz sakonagoa eta handizagoa da. Batetik, Gernikera ekartzen badugun, euskal identitatea irauliko dugu. Euskal kultura eraberrituko dugu eta edatzi lortuko dugu. Eta gainera, memoria kolektiboa oinarri aurrerakoiekaz eraikiko dugu. Bestetik, herrizen eta giza eskubideen defentsa hitzi lortuko dugu. Antifasismoan eta zapakuntzaren kontra borrokatuko gara. Gernika lumotik Euskal Herrire eta Euskal Herritik mundure. Askatasun nahi eta ekintzaile zabalduz. Hemen bildu garen gaztiope, badeko guzerenik etorkizunera begire. Eren egungo berotasunari utziz, memoriak pluralizatu biherra babestu biherko gu. Baztertuek izen diren ari be, abotza emonez. Bestiek beste, emakumen memorizeri leku zentrala emotie da gogoratzeko eta isiltzeko modu ezberdina dekela onartzia. Kontuen hartzen badugu, memoria ikesi dugunen emaitza dela, hobeto ulertuko dugu, gizonek eta emakumiek ze ezberdintasun dekizen gogoratzeko moduen. Gogoratzen ikasten gunien, gogoratziek eskatzen deu, barruen hartzen dabezen testuinguru eta markoak be kontuten aukitzie. Tartien, lotxie, egokitasune eta autozentzurie be bai. Eskerrik asko eta animo benetan dan hori. Jakin daizuen, guk bidea hitzen jarraituko dugula, zeuek bide lagun zaretela. Gernikera, etxera, ekarri arte. Eskerrik asko. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak.